Eta zientzian ze pasatu gote da, zientzian aurtengo udako deskubrimendua eskutoideak izan dira. Eta jendeak esango du, esku zer? Eskutoideak. Andaluziako Unibertsitateko matematikari talde batek egin du deskubrimendua. Oraintxe azalduko dugu matematikari batek ze deskubritu duen, baina zabalkundea handia izan du kontuak. Zer dira eskutoideak? Forma geometriko bat dira, eunak edo zelula epitelialak errepresentatzeko forma geometriko bat. Zelula hauek oso garrantzizkoa dira animalien eta gizakien enbrioi prozesuan eta gibelean eta pankreasean ere bai. Eskutoideak 3 dimentsioko figura dira eta bata bestearekin lotuta daude Legoko figurak izango balira bezala. Azalpen zehatzagoak emango dizkigu Jone Uria matematikaria da, bersolaria eta egun BCA hemen dago, doktorego ondokoa egiten matematika neurozientzia alorrean aplikatzen. Jone, kaixo egunon. Bueno, eguzu pedagogia pixka bat, eskutoideak, gutxiora bera azaldu dugu, ez dakit zuzen esan ote dugun. Bai, bueno, nik ere esan behar dut, nik ere irakurri behar izan dudala, segun hemen bagara matematikari, baina denari buruz ere ez dakigu, baina ni ere ibili naiz apur bat ikertzen, eta bai, zuk azaldu duzun bezala, hori zelula epitelialen forma geometrikoa deskribatzen duen forma geometrikoa izango litzateke edo hori deskubritu dute orain. Orain arte, hauek 3 dimentsiotako zelulak dira, eta orduan deskribatzeko 2 dimentsiotakoak baina zailagoak omen dira. Eta orain arte uste zen, elkartuta zeudela prisma bat izango litzateke bi gainazal paralelo lotzea, baina alde zuzenen bidez, hau da, goian karratu bat eta behan karratu bat eukiko bagenu, alde bakoitzen lauki zuzen bat daukala, ez? Edo, hori bezalakoak, baina izango balitz bezala kono bat moztuta, hau da, prisma bat, baina oinarria eta goiko partea behar bada neurri desberdinetakoak izan da, baina, denak olako alde paraleloen bidez lotuta egongo liratekenak. Kontua da, zirela begiratzen, bai goian, bai behan gelditzen ziren 2 dimentsiotako zelulen egiturak, diagrama batzuen bidez eta konturatzen ziren goiko aldean eta beko aldean diagrama desberdina ateratzen zitzaiela. Eta orduan hori ez omen zen posible, baldin eta egiturak hori prisma zurrunak edo kono moztu zurrun horiek balira. Eta orduan hasi ziren figura berrien bila. Eta orduan topatu zuten eskutoide hau. Izango litzatekena antzeko zerbait, prisma bat izango balitz bezala, baina alde lauekin pegatuta egon beharrean elkarri pegatuta daude, beste modu irregularragoetan eta behar badauki ditzakete erpinak barruan ere. Hau da, ez daudela lotuta pegatuta erabat lau, baizik eta barruan ere badauzkatela irregularidade batzuk. Ari gara, eskutoidei buruz hizketan, eskutoide, Joneko sonda azaldu du, baina norbaitek zehatzago jakin nahi badu zer diren, sartu da hilak Googleen, eta idatzi ezala ikusiko ditu marrazkiak oso polita dira irudiak, Jone, ez da? Eta uste, kamisetak ere atera dituztela eskutoideekin, oso irudi polita dira. Prismaren antzekoak, baina, ez dira justu prismak ere, ez da? Orduan, daude, elkarri lotuta bezala, Lego bate izango balira bezala, eta horrela oso duta daude eunak, ez da? Bai, hori da. Eta antza gainera, hasieran, konputazionalki edo, deskubritu zituztela forma hauek, baina gero fizikariekin eta hitz egin da, esplikatu dietela fizikariek, zentzua logika ere badaukala, forma honek balioko lukelako energia aurrezteko, eta orduan zelulak formaz aldatzen doazenez, forma aldaketa horietan energia gutxiago galtzen omen dutela, edo. Aurkikuntza honek, eskutoiden aurkikuntzak, ze aplikazio izango luke, balioko luke adibidez ehun ingenieritzarako, ez da, Jone? Bai, hori da, nik hori irakurri dut, noski organoak eta orain ehungintza sintetikoaren bidez ari direnean sortzen, noski ze forma daukaten jakiteak laguntza handia eman dezake. Eta gero nik irakurri dut beste, behintzat bidimentzioko zeluletan erabiltzen dela ere zelulek daukaten formaren jakintza hau, sortzeko patroiak ze forma geometriko ideal daukaten zelula osasuntzu batzuek, eta orduan gureak aztertu eta konparatzerakoan
ezaugarri geometriko eta topologiko antzekoak badauzkate, esan nahi du osasuntzu gaudela, baina ikusiko balitz anomaliaren bat edo oso desberdinak direla, orduan egongo litzateke arriskua, edo tumoreren bat eukitzeko da, eta orduan beste ikerketa batzuk egin daitezke, baina diagnosirako ere balio dutela behintzat bidimentsiotakoak, eta imaginatzen dut, hiru dimentsioetan ere balioko duela horretarako. Ari gara eskutoidei buruz hizketan esan dugu forma geometriko bat dira, eunak edo zelulak errepresentatzeko forma geometriko bat, eta eskutoide hitzaren jatorriarekin ikusi dut badagoela gauza kurioso bat. Antza, hau Andaluziako matematikari batzuk aurkitu dute, eta ikerlarietako batek eskudero deitura dauka, eta hortik hartu dute eskutoide izena edo, Jone? Hori da, nik irakurri dut kuriosoa da, eta gomendatuko ze oso ondo azalduta dago autoreetako bat, artikuloko autoreetako bat da Clara Grima, eta El Paisen dauka idatzita artikulu bat, hemos descrito un nuevo objeto geométrico y lo llevas puesto deitzen da, eta oso ondo esplikatzen du bai hori bidimentsiotakoa, eta gero beraiek zera aurkitu duten, eta kuriositate bezala, izenari buruz ere kontatzen du anekdota ez, zieran, hori Luis Escudero horrengatik jarri ziotela eskutoide, eta gero publikatu zutenean, ingelesez edo norbaitek esan zuela zela kakarraldo batzuek daukaten formarengatik, ez? Eta, eta kakarraldo horien izen, eta latineko izena edo eskuz ezagit zer dela, esku bazten da bera. Orduan horregatik zela, eta gero iruditu zitzaiela hori pizkat formalago edo profesionalago gelditzen zela, eta orain hori bai argumentatzen dutela, baina hasieran bai izenetik etorri eman. Polita da hori, ez da guk soinean daramagun forma geometrikoa, ze karo, azkenean da gure zelulak errepresentatzeko modu bat, eta hori da, forma geometriko hori guk gure soinean daramagu, ez da? Hori da. Jo, Jone Uria, matematikari eskerrik asko, azalpen hau guztiak emateagatik. Izu behi, interesa izutearen. Beste bat arte. Venga, hor.